Iago. Ana Isabel Arostegi eta Javier Mijango Sertzainak gaurko egune ziltzituen zituenetak duela amaika urte. Erne sindikatuak deituta lore eskaintza egin diete goizian bihasainen, atentatuak gertatu zen lekuan. Arratxaldean, bihasaingo udalak beste omenaldi batekin du. Udaleko talde politikoek, bilduko Mari Marzelaia ja alkate ordea buruan, loreak ipini dituzte atentatuak gertatu zen lekuan. Bilduk, omenaldi honekin indarkeria guztietako biktimak gogoratu nahi dituela esan du. Alderdi politikoei Euskal Herrian bake iraunkorra eta bidezkoa lortzeko biktima guztiak aintzat hartzeko eskatu die.